Ostila honetan, Hortiako Euskal Jaiak hasiko dira. E, hainbat ekintzak egingo dira, eh, Hortuian, eh, gure biztale guztientzako. Ostiralean ikastetxeko eguna izango da, eh, eta Otsarta parkean hainbat ekitaldi egingo eh, dituzte. Larun batan, txirrindulari martxa bat egongo da, eh, e, umentzako. Ere, larun batan, ekitaldi oso importantea egongo da, eh, Sagrada Familia e, den lekuan Euskaldun Berri Plaza e, e, inauguratuko da. E, izan da proposamen bat, igandean, e, igandean Euskal Eskontza egingo da. E, Euskal Eskontza bi urtean behin egiten, egiten da. Orduan gombidatzea, biztalde guzti, guztiei, Euskal arropaz jantzita geistea eta hainbat bi martxetan parteatzea.